Gipuzkoa etorkizuneko mugikortasunerako proben laborategia izango da. Errepidea prestatuko dugu korridore adimendun bat sortzeko sentsore eta balizekin, datuak biltzeko eta ibilgailuekin komunikatzeko. Ibilgailuek informazioa eskuratuko dute, hala nola, elementu arraroak, obrak, istripuak, itxierak, dena denbora errealean. Ibilgailuak ere elkarren artean komunikatuko dira eta aldi berean errepidearekin etengabe lotuta egongo dira. Sentsoreetako eta hainbat iturritako datu guztiak Big Data plataforma batean sartuko dira. Eta adimen artifizialeko algoritmoen bidez, mugikortasun adimendun, konektatu eta seguruaren zerbitzuak sortuko dira. Gipuzkoa lurraldeen arteko komunikazioen korapilo estrategikoa da, eta Gipuzkoa Living Lab mugaz gaindiko proiektua da. Garraio sistema adimendunek mugaren bi aldeetan funtzionatzen jarraituko dute. Lurraldeko eta mundu osoko puntako mugikortasun eta teknologia enpresek ibilgailu autonomoak eta hainbat irtenbide probatu ahal izango dituzte gure errepideetan. Errepide adimendunak iritsi dira.